Argia ikastola Fontellasera sartzen dago. Zenbat urte ikastolan lanean? 22, 81tik aurrea. 21tik aurrera, zu? 25 beteko ditut aurten. 25 urte, eta zuk? Hilabete eterdi, eskazta ematen lanean. Ez gaude jende asko, bakarrik 220 eta ez gaude ekonomikoki oso ongi. Eta mugantza bete gainera. Mugan gaude. Ni gortesekoa naiz eta argi ikastolan ikasten dut. Biak tuterakoak gara. Ni Zintzonigokoa naiz. Ni Fontellasekoa naiz. Villafranca, Cadreita, Arquetas, Fontellas. 13 herrietako ikasleak ditugu, beraz horrek ere zerbait esan nahi du. Unifikazio edo eremu erdaldunean egotea, ez dakite zailtasun puntu bat ematen dion zuen lanari. Zailtasun puntu bat, baino gehiago, puntu guztiak ematen. Puntu guztiak ematen dizkigu, bai. Lana latza da. Justizia arazoare bada, ez? Esan dit, hemengo eta herriberako umek ez daukate beste herrialde batekoek daukaten eskubide guztiak, ez? Umek euskeraz ikasteko, major daindu behar izaten dute. Azken finean gaur egun ez dago subentziorik ez garraioa, ez jantokirako. Ontoia egin dugunez, Nafarroa urte honetan guri antolatzea tokatzen zaigu. Ikastola egin dugun frontoi berria ordaintzeko dirua behar dugu. Eta horrek noski suposatu sekulako gastu, ezta? Hori izan da kriston gastua, bai. Zein zentrurako izango litzateke sekulakoa, baina zuentzako 100 zenbat familien artean? 150. Zan nahi du gurasoentzako ere izugarrizko alegina dela seme-alabak hona ekartzea. Ikaslek ez dute eremu euskalduna, herrian, bere inguruan, baina hona etortzeak ere bai, nik sumatut euskara maite dutela. Ikastolak eskaini behar dio ume horri euskeraz bizitzeko aukera. Eta, esan nahi dut, sentimendu hoiek, balore hoiek euskerak dakarren guztia guk eskaini behar diogu, ardura itzela da. Nafarroa honez. Eta ezin dugu guk bakarrik egin, laguntza behar dugu, denon laguntza behar dugu, azkenengo puntuan gaudelako, Nafarroako azkenengo mugan gaudelako. Hemengo egoera ikusita, ikastolak egiten duen esfortzu guztia ikusita, beharrezkoa da jendare bai pixkat ohartzeko, ezagutzeko hemengo egoera, eta denon laguntzakin azkenean aurrera egiteko. Euskara herriberan ezin da gelditu gure eskutan. Euskara herriberan gelditu behar da euskaldunen eskuetan.